eta apostoluen oinetan ipintzen zuten, eta handik ematen zitzaion bakoitzari behar zuena. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia, bere betiko errukia. Esan bezate Israel darrek, are maitasuna betikoa. Esan bezate Aron darra paizek, are maitasuna betikoa. Esan jaunari begirune diotenek, are maitasuna betikoa. Jaunaren eskua bikain, jaunaren eskua garaile. Ez naizilko biziko baino, jaunaren egintzak kontatzeko. Jesusek elkarte bizitzarako arauak ederki zehaztu zizkigun, entzungo dugun zati honetan. Aita bat badaukagu eta maisu bat, bihotz zabalez jaso dezagun gaurko evangelioa. Jesusek berak erakutsi nahi bai digu bere jarraitzaileen jokaera. Zuti jarri eta abestu dezagun, aleluia. Denok, aleluia. Maria zeruetara jasoa izan zen. Pozik daude aingeruak.
Aldi hartan, Jesus espirituak eramanda, basamortura joan zen, deabruak tentaldian jartzezan. 40 egun eta 40 gau baraurik egon ondoren, azkenean gozetu egin zen. Etorri zitzaion tentatzailea eta esan zion, jaungoikoaren seme baldin bazara, esazu, harri hauek ogi bihur daitezela. Baina Jesusek erantzun zion, idatziri dago, gizona ez da ogiz bakarri bizi, jaungoikoaren ahotik ateratzen den hitz guztiti baizik. Orduan deabruak hiri santura eraman eta jauretxearen gailurrean ipini zuen eta esan zion. Jaungoikoaren seme baldin bazara, bota ezazu zeure burua goiti behera. Idatziri dago eta bere aingeruei die aginduko onik zu ateratzeko. Eta eramango zaituzte eskuetan, oina oztopa ez dakizun horrietan. Jesusek erantzun zion, beste hau ere idatziri dago, ez tenta jauna zure jaungoikoa. Orduan deabruak mendia handi batetara eraman zuen, eta mundu zabaleko erreinu guztiak, eta haien edertasuna erakutsiz esan zion, guzti hori zeuretzat emango dizut, auspez gurtzen banauzu. Orduan Jesusek erantzun, aldi hemendik, Satanas, idatziri dago eta jauna zure jaungoikoa duzu gurtuko eta bera bakarrik zerbitzatu. Orduan deabruak utzi zuen eta aingeruak hurbildu zitzaizkion zerbitzatzera. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kristau elkartea ezinbesteko bitartekoa da sinismena bizi ahal izateko. Berri ona ezin dezakegu bakoitzak geure erara moldatu eta bizi. Ebangelioa elkartean bizitzeko eman zaigu. Ebangelioak elkartea sortzen du. Elkarte bezala, aurrena parrokia daukagu, beste elkarte moduen artean noski. Gaur egunean oso krisian dago, bai parrokia eta baita ere beste elkarte modu asko ere. Baina beharrezkoak ditugu, beharrezkoak. Zer elkarte molde behar dugu gaur? Zer balio behar dira landu bizi elkartean? Parrokian. Lehen kristau elkarteetan ederki azpimarratzen dira balio horiek. Batez ere hauek. Elkartasuna, jainkoaren hitzarekiko atxikimendua, ogia zatitzea edo eukaristia eta otoitza. Maria, ikasleen elkartean ikusten dugu espiritua eskatzen. Jesusen piztu eta ondoren. Mariaren bokazioa etzen elkartearen lehen mailan azaldu. Elkarteari sakonetik eusten baizik. Mariaren fedeak eusten zion ikasleen elkarteari. Eukaristia honek ematen dio bizia eta sentitua gure elkarteari. Ogia zatitzea da elkarte bizi baten ezaugarrietako bat.
hemen egingo duguna. Fede handiz, har dezagun parte jainkoak prestatzen digun mahaian. Zutiturik, Kristau elkartea ezinbesteko bitartekoa da sinismena bizi ahal izateko. Senideok, Mariarekin batera, eska dezagun Espiritu Santua gure Eliz elkartearentzat. Gogoan izan ditzagun behartsu guztiak, haientzat ere Espirituaren doainak eskatuz. Kanta dezagun. Gure otoiza entzun jauna. Gure otoitza entzun jauna. Fededunen elkartearen alde. Bere ahulaldian, Jesusen segizioan leial iraun dezan, gizartearen poza zerbitzatuz. Eska dezaiogun jaunari. Otoiza entzun Euskal Herrian bizi den Elizaren alde, bere zalantza eta beldurretan, atergabe berrizta dezan bere bokazioa etxigabe. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Eliz elkartetik joan diren guztien alde. Beren giza bideak zintzo burutu ditzaten, pertsona bezala hasiz eta guztien ona bilatuz. Eska dezaiogun jaunari. Arantzazuko Andre Mariaren bederatzi urrena ospatzen ari garen onalde. Maria gandik ikas dezagun atergabe espiritua eskatzen eta Eliz elkartearen sufrimenduetan laguntzen. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Entzun gure aita errokiorra eskariok. Zaindu ezazu zeuretzat aukeratu duzun Eliz elkartea. Ez dadila zailaldian etxi, ez dezala zailaldian etxi. Egin dezala beti lan zure erreinua garatzen. Arantzazuko amaren otoitzez eta Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zure rukizko begiaka arren itzulizkidazu. Negarrez dagon seme gaxoa osadutzen badakizu. Ama zera da semen alde, zuzer egingo ez duzu. Gure samina gozatutzeko, zaude bai horrarantzazu. Ama zara da semen alde, zuzer egingo ez duzu. Gure samina gozatutzeko, zaude bai horrarantzazu.
Hortikan zaude Euskal Herriko seme gaixoen begira. Gaur zure seme hoien kontrako etxaiak ugari dira. Zugana gatotza mamaitea, zure mantu behar dira. Izurezaz zure indarra, Euskal bihotzen erdira. Zugana gatotza mamaitea, zure mantu behar dira. Izurezaz zure indarra, Euskal bihotzen erdira. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Egin itzatzu jauna, salbamenezko sakramentu, Maria Birjinaren oroipena eginez, pozez ekarri dizkizugun doainok. Haren eskariz, egin bai zuen zure semeak bere lehen ezaugarria. Ura ardo bihurtuz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauraka dantzako, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, zuri, aita guzti santu horri, nonai eta beti eskerrak ematea, eta zure handitasuna hotsegitea, Maria Birjina ospatzen dugun egun honetan. Berak, Espiritu Santuaren itzalean, erne baizuen harrigarriro hitz gizon egina. Jesu Kristo, gizon emakumeen elkartasun eta maitasun egarria asetzen duen urbizien iturria. Elizak ere, era berean, eskaintzen die fededun guztiei, Kristoren saietxari darion salbamen iturri santua. Sakramentuetan emankor eta garbi agertzen zigun iturria, bertan sinismenez edaten duten guztiak, espirituaz bete daitezen, eta Kristo salbatzailea aurki dezaten. Honen bitartez, zure handitasuna aitortzen dute aingeruek, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Osana se
Saltu zara bai eta goresgarri, gizon emakumeak maite dituzun jainkoa. Zu beti gurekin zaitugu bidelagun. Bedenkatua da zure semea gure artean baitago, bere maitasunak biltzen gaituenean. Behinola ikasleei bezala guri ere, berak argitzen dizkigu liburu santuak eta berak zatitzen digu ogia. Horregatik eskatzen dizugu, aita guztizona, isor ezazu zeure Espiritu Santua ogi eta ardu hauek egin ditzan, eta Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol izan daitezen guretzat. Berak hil bezperan, azken afariko gauean ogia hartu, bedeinkatu eta zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Afalondoan berdin, kaliz harturik eta zuri eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta biztu zera lakauka, zu berri zen horiate, aldeua berri Horregatik, aita guztizona, zure seme Jesukristo gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Nekaldiaren eta gurutzeko heriotzaren bidez, bizi berrira pizturik zeure eskuinaldean jarri duzula gogoratzen dugu. Eta hori zure maitasunaren egintza dela aitortzen, bera etorri arte. Eta biziaren ogia eta eskerronezko kaliza eskaintzen dizkitzugu. Begi honez begira aita ona, zeure elizaren eskaintza honi. Guretzat emana den Kristoren pazko oparia da. Egizu, Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela orain eta beti erean. Eramazu jauna, zeure eliza fedearen eta maitasunaren betera, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, beste gotzain guztiekin, baita apaiz eta diakonoekin ere, eta zeurea duzun herri osoarekin batera. Zabalitzatzu gure begiak, senideen beharrak ezagutu ditzagun. Emaguzu zeure goi argia, hitz eta egintza egokiak asma ditzagun, nekaturik eta lanpetuta daudenak arintzeko. Egizu, Kristoren antzera eta haren agindua betez, denen zerbitzari izan gaitezela. Zure eliza izan dadila benetan, egiaren eta askatasunaren testigu, bakearen eta justiziaren lekuko. Horrela, gizon emakume guztiak itxaropen berrian sendo daitezen. Gogoan izan aita ona,
Kristoren bakean hil diren gure senideak, eta zuk bakarrik dakizula, fededun hil diren guztiak. Egizu, zeure aurpegiaren argia goza dezatela, eta eraman itzatzu piztu eran bizi betera. Lur honetako gure ibilaldia bukatzean, arga itzatzuku ere zeure betiko etxean. Han, zurekin biziko gara beti, eta Andre Maria Kangoikoaren ama duatsuarekin, apostolu eta martiriekin, Asisko Frantzisko santuarekin, eta santu guztiekin bat eginik, zu goretxiko zaitugu eta handietxiko Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Kangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakatsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeru eta zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reina, egin bedi zure naia, zeruak bezala lurrean Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uste dizuet neure bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari, ez gure pekatuen. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituaren. emaiogun bakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko bekatua. Erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko bekatua.
ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak gu jaunaren maira deituok. Jauna, ni ez naiz. Sinisten dut jauna, kanta dezagun. Sinesten dut jauna, sinesten dut, bihotz barrenean, gorderik zaitu. Itxaro dut jauna. Itxaro dut jauna. Itxaro dut zugan usteturik. Usten ez duzu. Egin dezagun otoitz. Zeruko otordu honetan parte hartzean jauna, pozez edan dugu salbatzailearen iturrietan. Emaguzu, Maria Birjinaren oroipena ospatzen dugun guztioi, hartu dugun sakramentu hau izan dadila guretzat betiko bizitzaraino darion iturburua. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.